mutilak, hau ez tegilik toke ja. Venga, Audiak, baze! Gaztetxea koloretsua delako! Sinesten dut gaztea dela gizartearen etorkizuna eta etorkizuna eraiki egiten dela, etorriko zain egon gabe. Sinesten dut gaztea pentsatzeko gai dela eta ez pentsatzeko dinamikak sortzen direla gure herrian. Sinesten dut gaztea lanerako gogotsua dela eta hanka sartzen dela, horretarako aukerarik ematen ez zaionean. Sinetsi nahi dut gure herria saiatuko dela indar guztiz gaztearen alde. Sinesten dut sinisteak egiten gaituela sinesgarri. Gaztia erua da, baina kontrola du. Hanka sartzeko bildurri gabe. Eskuak guztiko ditugu. Betidanik gure herriko gaztek fundamentua eta antolatzeko gaitasuna erakutsi digute. Orduan nola ez, orain ere gure konfiantza berainengan jarri. Apa Orioko herriko gaztek. Gure astialdia antolatzen hasi garelako. Aizialdia. Aizealdia. Hasialdia. Pasatzen zaren leku bakoitzetik abiadura bizian Usain Bolten ondoan usaindu ere zaitu egingo Gaur berriz ere azkarrena izango zara Aurpegia aerodinamikoa bihurtu zaizu nezke Utzi loratzen! Esperientziak elkarbanatzeko lekua behar dutelako.
eyes when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. Herriak aukera eskatzen du behar dugulako.